CTH, ELA, FSM, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebara deitu dute Osakidetzan maiatzaren 18 eta 19irako. Osasun sistema publikoaren arazoak egiturazkoak eta pandemiaren aurrekoak direla zehaztu du Ester Saavedra ELako ordezkariak eta berehalako konponbide sakonak behar direla hoiek konpontzeko. Salatu du Eusko Jaurlaritzako osasun sailak ez duela borondaterik. 37.000 langile daude deituta lan uztera iaz, 4 greba egun egin zituzten, baina SM sindikatuak ez zuen parte hartu. Aurtengo otsailean egindako mobilizazioetara batu da eta maiatzekoa izango da babestuko duen lehenengo greba. Mai sektoriala oraindik ere erabat blokeatuta dagoela salatu dute. Izan ere sindikatuek bilera bat izan zuten abenduaren 7an osasun sailarekin. Ordutik Osakidetzako zuzendaritzak behin baino gehiagotan adierazi die bilera horretan planteatutako hainbat gai sailburuaren esku daudela. Eta administrazioak jarritako hizkuntza irizpideen kontrako sententziak ugariak izan dira azken hilabeteotan. Erakunde ugarik adierazi dute hoien gaineko ardura edonola ere hizkuntza eskubideak jomugan jartzen dituzten epaiak asaltzen zaizkigu. Oraindik azken honakoa EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak otsailean emandako epai batean ebatzi zuen Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak eskola garraioarekin lotutako kontratazio baterako jarritako hizkuntza klausulak ez direla egokiak, sententzian jartzen du inposizio bat direla. Administrazioarekiko auzietako salaren lehenengo atalak eman du epaia. Gabon, La Furia Arkada Sozial eta The Trikitensen kontzertuekin eta Irlandako Sinn Féin alderdiko bozeramaileekin ospatuko du EH Bilduk aurtengo aberri-eguna Iruñean apirilaren 9an. Asmoa, jai-giroa eta giro aldarrikatzailea elkartzea da. Bakartxo Ruiz EH Bilduko bozeramaileak Nafarroako Parlamentuan aurkeztu du asteazken honetan. Aurtengo aberri-egunak balioko digu geure nazio kontzientzia hori berritzeko, geure konpromisoa berresteko, berdinen eta persona askeen Euskal Errepublika berandu baino lehen eraikitzeko. Eta balioko digu herri honek daukan energia guztia biltzeko eta aldi berean askatzeko. Horretarako aurten ere aberri-egunean uztartu egingo ditugu borroka, uztartu egingo ditugu aldarria eta uztartu egingo dugu jaia. Ezustean eta egun argiz itzuli zen Clara Ponsati kontseilari ohia Bartzelonara. Europako Parlamentuko diputatua da gaur egun eta immunitatea du, baina Espainiako Auzitegi Gorenak hura atxilotzeko agindua emana du desobedientzia leporatuta. Ondorioz, Kataluniako hiriburuan bere bidaiari buruzko azalpenak emateko agerraldia egin ostean atzeman egin zuten Mossoek. RAC Bat irratiak jakinarazi duenez ordea, Bruselara itzuli da gaur goizean Europako Parlamentuko osoko saioan parte hartu ahal izateko. Gizarteratzeko eta diru sarrerak bermatzeko euskal sistemaren legea asteazken honetan indarrean sartu da. Gutun sozialak salatu duenez, lege berriak ez dakar berritasunik pobreziaren aurkako borrokan, era berean eskatzen duenez politika publikoen norabidea aldatzea eskatzen du egoera errotik heltzeko eta bizi baldintza duinen alde egiteko. Euskal Herriko eskubide sozialen aldeko gutunaren hotzetan esan nahi dugu, gure aldarrikapena dela, lege honekin ez dela pobrezia bukatuko eta teorian ekarriko dituen onurak ez direla hain DBZ kobratzen duten pertsonestan ez dela hain onuragarria izan. Eta azpiegiturekin jarraituz oraindik zehazteke dago noiz amaituko dituzten Ipar Euskal Herria eta hegoaldea batuko dituen HTaren obrak. Bien bitartean Gipuzkoan aurrerantz doa zela ikus daiteke, izan ere garraio sailak iragarri du urtebete barru amaituko duela Hernani eta Astigarraga arteko tartea. Udane Arbeo.
Jaurlaritzak iragarri du Donostiako abiadura handiko trenaren sarbidea urtebete berru amaituko dutela, alegia Hernani eta Astigarraga tartea datorren urteko udaberrian amaituko dutela. 2,4 kilometroko luzera izango du tarte horrek eta 94 milioi euro gastatuko dituzte horretan. Hain justu Hernani Astigarraga da Espainiako gobernua Jaurlaritzarekin eta Adifekin batera 2006an sinatutako lehen kudeaketa agindua osatzen duten 18 artean azken aurreko fasea edota tartea, eta Astigarraga Lezo tartea berriz informazio azterlanerako fasean dago une honetan. Entzun dezagun Iñaki Arriola sailburua, garraio sailburua. Espainiako abiadura handiko trenaren lehen zubibide tiranteduna du. 30 metroko altuera duten 3 mastaditsu eta Urumea ibaia 2 aldiz zeharkatzen du, forma berezi bat sortuz. Aste batzu barru, bide zubiko lanak amaitu ondoren, abiadura handiko trenaren zati honen azkenengo faseari ekingo diogu eta hurrengo urteko udaberrian bukatzea espero dugu. Eta kulturan Zeit festivala datorren larun batean ospatuko da. Bigarren urtez, kultura proposamen zabala dakar jaialdiak, 22 artistek hartuko dute parte. Ez dut inoiz ukatuko zer den. Zeit Fest egun osoko festa izango da, egun osoko eta gainean mundu guztiarentzat. Hemendikat asko izugarri gustatzen zaigu eta haien omenez egingo dugun festa izango da. Kalitatea bermatuta dago, pantailara begiratzea baino ez dago, danontzako dago eskaintza, elkargunea da, musikariekin, lagunekin, musika azkenean batzen gaitun elkargune bat ere badalako. Nahi duna erakutsi gure emanalditan. Aniztasuna, ez bakarrik pertsonan aniztasuna, baina derra gestenan da aniztasuna. Jaialdiarekin oso pozik gaude, milaka eta milaka pertsona izango diraan. Baina, bai uste dut, jaialdi herriko badela, jaialdi bat non milaka pertsona egon beharra diren, jaialdiak berak zentzua izateko, ez? Zu dela proiektu bat, bere garaian eragin handia izan zuena, baina gaur egun hobe ulertu dena, nire iritziz, ez? Klaseko izatearen konplejuri bat erez, erdara traketxetan mintzatzearen aerez. Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. ELA, SATSE, LAF, FSM, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek greba deitu dute Osakidetzako sare guztian maiatzaren 18 eta 19irako. Osasungintza publikoaren desegitea salatzeko eta osasun sailari borondate politikoa galde egiteko. Reforma de primaria es lo prioritaria. Reforma de primaria. Reforma de primaria. A la vuelta, Alberto. Bere aldetik Arartekoak nabarmendu du pandemia ondoren zenbait administraziok ez dutela elkarlana zaindu. EAEko Ararteko Manuel Lezertuak 2022ko txostena aurkeztu du. 2022an jaso zituen kexu eta eskakizunei buruzko txostenak nabarmendu du zenbait erakundek ez dietela erantzuten Arartekoaren informazio eskaerei. Bestalde, Osakidetzari lotutako kexak 220 ugaritu dira 2020 urtearekin alderatuta.
Arartekoaren bulegoan 12.704 ekinbide tramitatu zituzteniaz, 7.504 kesa eta kontsulta izan ziren, eta erakundeak ofizioz 21 jardunbide abiatu zituen. Era berean 2.328 espediente ebatzi zituen eta 1.355 ebazpen eman. Kesak tramitatzeko batez besteko epea 66 egun izan zen. Osakidetzari dagokionez idatzizko 307 kesa aurkeztu ziren. Izan ere, kesak gehien ugaritu diren arloa izan zen. Arartekoak tramitatutako guztien 12,11. Lezertuak adierazi duenez 2020 urtearekin alderatuta, osakidetzarekin lotutako kesek 220 egin dute gora. Hala ere, azpimarratu du, pandemia aurretik ere osasun arretaren egoera kaskarra zela. Gizarte bazterkeriaren aurkako bitartekoekin lotutako kesek berriz behera egin dute. 2021 baino 50 gutxiago tramitatu ziren. Lanbideren funtzionamendu txarrarekin zerikusia izan zuten 10 espedientetik 9. Hauretan erabeen bulegoaren kasuan 571 espediente tramitatu ziren. Arartekoan aurkeztutako kasu guztien 20 dira. Aurkeztutako 10 erreklamaziotik 4 hezkuntzarekin lotutako arazoak ziren, eta 130 bizi baldintza materialekin. Lezertuak azpimarratu du pandemiak eragindako etenaldiak geroztik zenbait administraziok ez dutela elkarlana zaindu. Era recordar a las administraciones que es un delito no cooperar con el Ararteko. Azkenik hizkuntza eskubidei dagokienez, 2022an 7 kesa aurkeztu ziren. Administrazioekiko harremanetan herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu ez zirelako. Iaz euskararen eta gaztelaniaren koofizialtasunetik eratorritako eskubidei buruzko kesak nagusitu ziren. Bestalde, euskara eskakizunen aurkako beste epai bat eman du EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak. Otsailean, kaleratutako sententzia baten arabera Hezkuntza Sailak Bizkaian eskola garraioari lotutako kontratazio baterako jarritako hizkuntza eskakizunak inposizio bat dira. Pablo Llanera epaileak behin-behinean aske utzi du Clara Ponsati eurodiputatua. Atzo arratsaldean atxilotu zuten Bartzelonako katedralaren plazan desobedientzia leporatuta. Ponsatiren defentsak habeas corpus eskaera bat egin dio instrukzioko epaileari, atxiloketa legez kanpokoa izan dela argudiatuta. Un segon. Hauríem de caminar una mica més, sisplau. Us sóc amable? Sí, soc conscient. Vostè sap que jo tinc immunitat? Sí, però també tenim una ordre de detenció. Però sap que aquesta ordre de detenció és il·legal. La meva bossa, Espanya! Detenció il·legal! No he vingut a fer cap pacte amb l'Estat, sinó a denunciar la vulneració sistemàtica dels nostres drets, la passivitat de les institucions catalanes. Espainiako ministroen kontseiluak martxoaren 16an onartu zuen
pentsioen erreforma eta atzo bertan lortu zuen erreforma aurrera eramateko sostengu nahikoa. RZek adierazi du erreforma babestuko duela akordio bat lortu duelako gobernuarekin. Seme-alabak zaintzeko lanaldia murrizten duten emakumeek murrizketa tarte osoan murrizketaren aurretik zuten lanaldiaren 100% kotizatzeko. Hala ere, erreformaren aurka egin dute ELA, Galiziako CIG eta Kataluniako intersindikal sindikatuek eta alderdi politikoei dei egin diete reformaren aurka egin dezaten. Ez dago hemen irakurketa positiborik egiteko tarterik. Horrek ez du esan nahi, behar bada etorziteken erreforma pensioa okerrago izaterik ez dagoenik, ez? Guk hori ikusten dugu eta aitortzen dugu, eta badakigu beste alderdi batzuk horretan jokatu dutela, baina horrek ez du erreforma ona bilakatzen, ez? Hori esaten duguna, eta guk eskatzen duguna da behintzat aukera bat erreforma honetaz hitz egiteko eta argudio guztiak behintzat ezagutzeko. Eraldaketa produktibo justu bat martxan jartzeko Bilduk industria politika eraginkorrerako izeneko proposamena aurkeztu du. Urtebeteko hausnarketa prozesuaren emaitza da txostena eta azterlanaren arabera industria pisua galtzen ari da. Eraldaketa produktibo justu bat martxan jartzeko Euskal Herriko industria berpizteko Bilduk badu plan bat. Industria politika eraginkorrerako proposamena aurkeztu du koalizio abertzaleak. Beharrezkoa zaigu lurraldean errotutako balio erantzi altuko ehun industrial bat. Urtebeteko hausnarketa prozesuaren emaitza da txostena eta azterlanaren arabera industria pisua galtzen ari da. Eta hori delata politika publikoen eta pribatuen norabidea aldatzea defendatu du Bilduk. Ambizio kolektiboa berreskuratu behar dela eta herri honek etorkizuneko egitasmo bat izango badu, halako ziurgabetasun garai hauetan, behar duela norabide aldaketa bat, behar dituela konponbide berriak. Sektoreak bizi duen krisiari erantzutea helburu hartuta proposamenak aurkeztu ditu koalizioak. Izan ere, industriako politika ekintzailea diseinatu du eta haren oinarri batzuk zehaztu ditu. Alderdiak kritikatu duenez egun enpresak ez daude errotuta eta sektore estrategikoetan trakzio enpresak galtzen ari dira. Ehun industrialaren galera bat bizitzen ari garela, ehun industrialaren deserrotze bat ere gertatzen ari dela, eta enpresa estrategikoak galdu ditugula, edo enpresa traktoreak galdu ditugula sektore estrategikoetan. Eta horregatik neurri eraginkorrak martxan jarri behar direla deritzo. Besteak beste, erakunde publikoen baldintzapeneko bultzada ekonomikoa, langileak erabaki gunetan zerratuko dituen kudeaketa eredua, eta enpresen deserrotzea oztopatzeko neurriak. Langileen estatutu propioa definitzearen alde egin du Bilduk, egungo enpresaburu elkarten diskurtso hegemonikoa kritikatzen du. Eta enpresa euskal eredu bat proposatzen du langileen parte hartze handiagoarekin, eta ingurune lehiakor bat eta presio fiskal txikia lotzen ez dituena. Langileen parte hartzea bilatu beharko litzateke kudeaketan, irabazien banaketan eta baita enpresaren jabetzan ere. Eta uste dugu, hau badela bide bat enpresa demokratizatzeko, edo izan daitekeela bide bat enpresa demokratizatzeko, eta badela aukera bat, edo izan daitekeela aukera bat, baita ere, Euskal Herriak eredu sozial eta ekonomiko berdinzale eta iraunkor bat sortzeko egin beharreko eraldaketarako. Jai giroa eta aldarrikapena uztartuko ditu Bilduk Iruñeko aberri egunean, La Furia, Arkada Sozial eta de Trikitin Sens kontzertuekin eta beste emanaldi batzuekin ere ospatuko du aberri eguna. Ziur gaude, egungo Euskal Herriak ere egingo duela. Baina horretarako beharrezkoa izango dugu inongo zalantzari gabe gure nazio kontzientzia, gure nazio pulsua bizirik mantentzea. Aurtengo aberri egunak balioko digu geure nazio kontzientzia hori berritzeko, geure konpromisoa berresteko, berdinen eta persona askeen Euskal Errepublika berandu baino lehen eraikitzeko. Eta balioko digu herri honek daukan energia guztia biltzeko eta aldi berean askatzeko. Horretarako aurten ere aberri egunean uztartu egingo ditugu borroka, uztartu egingo ditugu aldarria eta uztartu egingo dugu jaia. Aurten ere Euskal Herri osoa jarriko dugu Iruñera begira. Eta aberri egun honek balioko digu elkarrekin maite dugun herria borrokatzeko,
amesteko eta disfrutatzeko. Ekonomia arloko gaiekin jarraiki, 30 urte igaro eta gero Landabenek Polo modeloko autoak egiteari utziko dio datorren urtean. Fabrika barruan autoelektrikoa ekoizteko obren hasierak eragotzi egingo du, egungo 3 modeloak ekoiztea. Volkswagenek erabaki du Taigo eta T-Cross autoak egiten jarraituko duela. Simbolikoki Poloak garrantzi handia izan du Iruñeko fabrikaren historian, baina gaur egun fabrikan ekoizten diren 10 ibilgailutik bat besterik ez da Poloa. BBK Fundazioak Kutxabanken akziodun nagusia izaten jarraituko du, errotzea bermatu du 231 milioi eurotik gorako erreserba funtsa eratu ostean. Egin beharrekoak egin ditu BBKak. BBK Fundazioak Kutxabanken akziodun nagusia izaten jarraituko du. Errotzea bermatu du 211 milioi eurotik gorako erreserba funtsa eratu ostean. Funtsaren dotazioarekin Kutxabank errotzea bermatzen dugu. Euskal erakundea, Euskadiko zerbitzu enpresa nagusia eta 6.000 familia baino gehiagori enplegua ematen diena, hemen jarraitzean ahalbidetuz. 200 milioi euro baino gehiagoko erreserba funtsa izatea da legeak ezarritako nahitaezko betekizuna, eta bete du dagoeneko 2024ko azken epea baino 2 urte lehenago. Aurrezki kutxen eta banko fundazioen legean aurreikusitakoa baino 2 urte lehenago eskatzen duen erreserba funtsaren gutxieneko volumen objektiboa osatu dugu. Egindako kudeaketa egokiari esker izan dela dio erakundeak, eta gaineratu du lortutakoa mugarri oso garrantzitsua dela. Hori guztia posible izan da BBKak egindako kudeaketa onari esker. Gaineratu duenez, burtsara ez ateratzeko erabakiari esker, 2.000 milioi euroko galerak saiestu ziren. Garrantzi handiko gertaera da guretzat. Askok uste zuten ez genuela lortuko. Biderik zailena aukeratu genuen, baina sustraitze eta egonkortasunari dagokienez, ekarpen handiena egiten zuena eta eskartzen zenaren espirituari gehiago egokitzen zilatxona. Bere ondarearen dibertsifikazioa progresibo eta partaidetuaren kudeaketa osasuntsu eta zurra, bankuarekiko mendekotasuna murrizteko. Hori guztia, gure gizarte ekintza sendotzeko, hori baita gure izateko arrazoia. Bestalde, aurtengo Frantziako turraren lehen 3 etapek Euskal Herriaren zati bat zeharkatuko dutela aprobetxatu nahi du gure eskuk Euskal Herrian nazioartean proiektatzeko. Lasterketa uztailaren 1ean hasiko da Bilbon eta Gasteiz, Donostia, Zornotza eta Baiona daude bere ibilbidean. Egun onda eskerrik asko. 2023ko Frantziako turra Euskal Herritik abiatuko da. Lehen 3 etapak bere osotasunean gure lurraldetan hasi eta amaituko dira. Lehena uztailaren 1ean Bilbon hasi eta bertan amaitu. Bigarrena ordea Gasteiztik Donostiara abiatuko da. Eta 3. Zornotzatik Baionara. Euskal Herritarrok turrari ongi etorria egingo diogu. Eta turrak duen nazioarteko oihartzuna baliatuko dugu Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Argi izateko, Europako txoko honetan 7 lurraldez osatutako herri bat dagoela. Nortasun propioa duena. Europako hizkuntza zaharrenarekin bizi dana. Euskal Herrian euskaraz mugimenduak elkarretaratzeak egingo ditu Nafarroan euskararen normalizaziorako bidea egin nahian. Bada garaia euskara ofiziala eta kitxo izango da leloa eta mobilizazio nagusia maiatzaren 13an egingo dute Iruñean.
Eta hezkuntzarekin lotuta basoa euskaraz egitearen aldeko ikasleek Bordeletik Baionarako bizikleta martxa egingo dute. Aprilaren 18an abiatuko dute ibilaldia Bordeleko errektoretzatik eta aprilaren 22an iritsiko dira Baionara. Eta Aralar zeharkatuko duen gasbidearen aurka manifestatu ziren larunbatean Lekunberrin. Naturgi taldearen parte den Netgia enpresak 14 kilometroko gasbide bat eraikitzea aurreikusi du Arakil eta Lekunberri artean. Netgia enpresak lurren jabei desjabetze espedienteak bidali zizkietenean hasi zen kezka herritarren artean. Aralar zaindu dezagun plataformak deituta alternatibak badirela eta hoiek aztertzeko eskaera egin zuten manifestariek. 5.000 zuhaitz baino gehiago moztea saiesteko Aralar zaindu dezagun plataformak Lazaolako bide berdearen beste trazadura bat proposatu zuen. Jon Telleria naiz irratiko kazetaria elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan, bideak proiektua aitzaki hartuta. Media Bask edabidearekin elkarlanean egindako proiektua da. Telleriaren esanetan, Lapurdi eta Gipuzkoa arteko mugan, azken urteetan sortu den egoerak auspo luzeko lanketa merezi zuela iritzita sortu dute proiektu hori. Entzun dezagun Goizeder Taberna. Media Basken artikulu asko eta asko publikatu ditugu, inoiz ez bezala, badugu atal berezi bat bideak gai honi buruz, eta nik nabarmenduko nituzke bi artikulu bat da Nadejen adibidearena edo esperientziarena, emazte horrek baitu bi aur eta etorri da bakarrik bi aurrekin onera eta gaur egun ezakintasun handi bat dauka bere egoera administratiboan. Bestalde bada beste gai bat lantzen duguna eta da trenbideetan dagoen egoera polizien kontroletatik iesi joaiten diren etorkinek bide hori hartzen baitute, trenbiden bidea, polizien kontrolak saiesteko, eta ikusi genuen duela hilabete zonbait ziburun istripu bat izan zela eta etorkin batzuk hil zirela tren azpian, eta guk jasotzen dugu artikulu horretan trenetako txoferren bizipenak, kezkak, eta nola egoera horiek saiesten alko litzateken aipatzen digute. Beraz, horiek beste artikulu askoren artean lan zinez aberatsa egin baita, anitza, ukan dugun denbora luze lantzeko denbora horri esker. Telleriak nabarmendu du migrazio mugimenduei Europatik ematen zaien erantzunak auzolotsa egiten digula askotan, baina Telleriak nabarmendu du horrez gain bide horretan Euskal Herria ere oztopo garrantzitsua bihurtu dela eta Euskal Herrian bertan ere barne muga bat sortu dela. Hori horrela, migratzaileen beraien bizipenak entzutea izan da proiektuaren helburuetako bat. Migrazio mugimenduak azken urteetan Europatik begiratuta auzolotsa pixka bat ematen digun gai bat da, ez? Batzutan agian halakoa da ematen digun lotxa begiratu ere, egin nahi ez duguna izaten. Eta migrarien euren zoritxarrerako, noski, Euskal Herria ere, euren bide horretan oztopo garrantzitsu bat bihurtu da,
Gurean mugak gainera badu nik uste, esan gura bikoiz bat edo, bat noski eurentzat estatuen arteko muga bada, eta horrek azkenan eurek bizi hobe baten bila edo bizitza bat izateanen bideo horretan gainditu beharreko oztopo bat, eta gurean bikoizki da mingarria, gainera gure herria ere erditik zatitzen duen muga bat delako ez. Orduan, uste honuen horrek eskatzen zuela, begirada hori, eta horri begiratu nahi izan dugu, eta arrazoi nagusia zen batetik migrarien euren bizipen horiek kontatzea, azkenean askotan albiste bat izimuru bat izan alda hilda migratzaile bat bidasoan eta zein zen, eta nondi zetorren da zergatik zetorren. Eta izena bizena jartzen dizkiogunean eta ezagutzen dugunean bere bizipena nire uste asko aldatzen dela. Orduan ikusten dugulako pertsona bat ito da gure ibai baten, estadu batek hartu duen erabaki baten ondorioz, eta ekidintziteken, eta gure eskure badago ekiditea. Eta kulturan elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria dute Oiartzunen, Landetxe du izena, eta horixe ezagutzeko aukera izan du Udane Arbeo lankideak. 7 urteko proiektuaren ostean heldu da Landetxe eraikina Oiartzungo herritarrei ateak irekitzeko ordua. Hasiera batean bildu ziren Oiartzunek zein behar dituzten identifikatzeko eta bertan 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturareto berria, zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuen egoitza berria, euskara indartu eta eragileak batuko dituen espazioa eta zaintza erdigunean jartzeko azpiegitura egokiak. Esan bezala 4 lehentasun horiekin, 4 oinarri eta zutabe horiekin osatu dute edota sortu dute Landetxe instalazioa. Ikus dezagun. Oiartzunek etxe berria altxatu du. Oiartzuarrek elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria. Landetxe. 7 urteko proiektuaren ostean heldu da ateak herritarrei irekitzeko ordua. Oiartzunek zituen behar estrategikoak aztertu eta 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturaretoaren beharra zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuentzako egoitza berria, euskara indartu eta eragile guztiak elkartuko dituen espazioa eta gizarte zerbitzuak eta zaintza erdigunan jartzeko azpiegitura egokiak. 4 lehentasun horiek izan dira Landetxe sortzeko oinarria, eraikinaren 4 zutabeak, ongizatea, kultura, euskara eta adinekoak. 4 zutabe, 4 ardatz, 4 oinarri. Landetxen batuko dira aurrerantzean euskalgintza, herriko jubilatuak, kulturgileak eta kulturzaleak. Horrela Landetxeri esker libre geratu da Ferminen etxea eta bertan kokatuko dute udaleko ongizate saia, herriko plazan, erdigunean. Obra eta eraikina bera baino garrantzitsuagoa izan da udalarentzat proiektu osoa herritarrekin elkarlanean definitzea. Horretarako arlo-zarlo martxan jarritako parte hartze prozesuak emankorrak eta aberatsak izan direla adierazi du udalak. Aurrerantzean ere elkarrekin lanean jarraitzeko deia egin diete herritarrei. Herritarrak direlako Oiartzun mugitzen duen indarra. Oiartzunek orain aterpe berria du. Indarrak batu, elkarlanen proiektu berriak sortu eta herri hobe bat egiteko tresna berria. Basque Culinary Centerrek ardoaren prestakuntza eta ikerketarako zentroa irekiko du Araban. Eusko Jaurlaritzak eta Aldundiak lagundutako proiektuaren egoitza nagusia Gasteizen izango da eta beste bat Arabako Errioxan kokatuko da. Ikasgelak, laborategiak eta ekitaldietarako guneak bilduko dituzten egoitzak izango dira. Nazioarte mailan erreferentziazko eta eszelentziazko zentro berri bat sortzen dugu momentu honetan. Oraindik lan asko daukagu egiteko. 2023an hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera. 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan baina martxan ipintzea.
Lazarraga Kultur Elkarteak Izazku Narrue kulturgunearen kudeaketaz arduratuko da. Tokiko gobernu batzarrak erabaki hori berretsi du eta elkartearekin hitzarmen bat sinatu du. Hortaz, Izazku Narrue kulturgunearen ate irekiera gero eta gertuago dago. Udan gozatu udalak antolatutako por programan izen emateko epea zabalik dago. Guztira, Gasteizko udalak 2324 plaza eskaintzen ditu, 4 eta 18 urte bitarteko haur eta gazteentzat. Aurrera eramango diren ekintzak ekainaren 26tik uztailaren 28ra egingo dira eta programan izen emateko epea martxoaren 29tik aprilaren 21ra izango da. Zozketa aldiz, maiatzaren 9an izango da eta plazak publikoki argitaratuko dira 9tik 16ra. Abian da Gutun Zuria letren nazioarteko jaialdia eta aprilaren 1 arte luzatuko da. Jaialdiaren 15. edizionetan hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazleekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin eta argitaletxeen aurkezpenak uztartuko dituzte. Idatzi, editatu, irakurri kontzeptuei helduta ospatuko da Gutun Zuria. Gutun Zuria abian da letren nazioarteko jaialdia. Gutun Zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdiaren edizio berria hasiko da, 15. eta apirilaren 1 arte idatzi, editatu, irakurri izenburupean elkarrekin hausnartzera gonbidatzen gaituena. Martxoaren 28 eta aprilaren 1 bitartean ospatuko da eta antolaketa luze baten ondoren postasunez hasiera eman diote antolatzaileek. Gaur egun berezia da, oso pozik gaude Gutun Zuria 2023 astearekin batera. Prestakuntza prozesu guztiaren ondoren jaialdi baten lehen egunak ilusioz beteta egoten dira. Gutun Zuriaren 15. edizioak hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazlekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin eta argitaletzen aurkezpenak biltzen ditu. Azkenean jasotzen ditu, gaur egun mundu goraiki hontan idazleak literaturarekin lotuta, baina ez bakarrik literatura, baizik eta zabalago letrekin zerikusia duten idazle, artista, musikari, eta alik eta zabalenean, bai nazioartekoak, bai Euskal Herrikoak, biltzen ditu eta jarduera zabala eskaintzen du, nagusiki elkarrizketak izaten dira, hemen alondegian auditorioan egiten direnak, baina hortik kanpo ere bestelako jarduera asko egiten dira lotuta gai hauekin. Idatzi, editatu, irakurri lelopean ospatuko da aurtengo Gutun Zuria jaialdia. Urte hauetan guztietan izena lortzen hasi da jaialdia eta guk adibidez nabaritzen dugu asesoren taldean eta kontaktatzen dugunean nazioarteko
idazleekin eta gehienetan askok ezagutzen dute, erreferentzia honak dituzte, bereien beste lagun batzuk edo etorri izan direlako beste urte batzuetan, edo ikusi izan dutelako programazioetan, eta beraz horrek erraztu ere egiten du etorkizunari begira jendea Bilbora etor dadin, ez? Orrun, egia esan, geroz eta referentzia handiagoa duen jaialdia da, bai estatu mailan eta estatu mailatik kanpo ere nazioartean, eta, nik uste, indar honen bidez ere, aukera polita dela, bai Bilbo ezagutzera emateko kanpoan, eta alderantziz ez, kanpoan egiten diren gauzak Bilbora ekartzeko. Jaialdia gainera funtsezkoa da Euskal Sorkuntza eta Sortzaileen nazioartekotzean. Urteak dira Azkuna Zentroarekin elkarlanean ari garela, Euskal Sorkuntza eta Euskal Sortzaileen nazioartekotzean, eta bigarren urtea dugu Gutun Zurian ere elkarrekin lanean ari garela. Eta bikaina da, egia esan bikaina da Azkuna Zentroarekin lankidetza hau, eta bikaina da baita ere Gutun Zurian egon ahal izatea, guretzako mundu mailako erreferentziazkoak diren literatura jaialdi eta kultur zentroekin harremantzen gaituzuelako, edo zuen bitartez harremantzen garelako hain erreferentziazkoak eta hain importanteak diren nazioarteko eskenatoki horiekin. Idatzi, editatu eta irakurri. Kontzeptu horiek uztartuz egitera oparoa antolatu dute. Horren barruan izango dira alde batetik elkarrizketak, idazleekin, musikariekin, esate baterako euskal literaturari dagokionez, larun batean Eide Rodríguez eta Katixia Igerri izango ditugu gurekin elkarrekin hizketan, gaur Angel Ertxundi eta Danko Batxik egongo dira hizketan, eta gero bestelako batzuk ere izango dira, nazioartekoak eta hemengoak esan bezala. Hortik kanpo ere badia beste jarduera batzuk, beste publiko batzui, gazteagoei goizetan, eskoletara bideratutako jarduerak ere badaude, tailerrak ere egongo dira. Orrun, nolabait programa zabala da, eta nik gonbidatzen dut interesatu dagoenari webgunean eta programazioetan eta begiratzeko, ze hor ikusiko duzue, oso programa zabala izango duzuela. Gutun Zurian hitzak libroetako orrialde mugak gainditzen du, eta beste disiplina artistiko guztiekin hitz egiten du. Helburua da alik eta publiko zabalenari zabaltzea, ez? Askotan letren mundu hau ikusi izan dugu oso modu publiko oso jakin batzentzako ematen du izan daitekeela, oso publiko jasoarentzat, printzipioz, baina jaialdia saiatzen da hortik harago joaten, ez? Eta orrun esate baterako goizetan esfortzu berezi egiten da gazteekin literatura eta letrak gaur egun islatzen diren bestelako formatuekin ere lantzen, audiovisualekin ikusentzunezkoekin zerikusia dutenak esate baterako. Orrun, alik eta modu zabalenean prestatzen dugu programazioa, publikoa ere alik eta zabalena izan dadin. Askotan erlazionatzen dugu literatura oso gauza astunekin eta baina, nik uste jaialdi honek erakusten duela hortik harago ere letrak bestelako modu batean hartu daitezkela, ez? Literatura garaikidearen erreferenteak eta egungo narratibaren ahots berriak biltzen dira hitzaren inguruko topagunean, fikzioaren, poesiaren, saiakeraren eta novelaren bidez. Eta Hernanin udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta trans pertsonak aitortzeko xedearekin. Ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisita gidatua egin dute herritarren parte hartzearekin. Gudarien plazan hasita kulturarteko plaza feministaraino izan da. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta trans pertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izena emateko, hemen ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela, eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin, eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea,
Orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitza egon topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kale izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izen aldaketa ofiziala eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, emakume langileen, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera, emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzaite zutelako eta librezialako ere muortan, ez? Elkargune bat zan, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako bi, eta Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen zitzaigun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela lekua, erakutsi zigulako zerzan transexualidadea, orain dela 10 urte ez genekilako zerzan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai, bere leku eman nahi izan diogu, eta memoria ariketa bat esate genuen inbehar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri bat nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko erreztu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferenteak ere ukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituztu egitera. Emakume erreferenteak importanteak dialako, eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan egin zutenak, edo ez egokien leku batetik ateazianak, edo behar ditugulako erreferente emakumeak ere, hurrengo belaunaldi transmititzeko. Astelehenean antzerkiaren nazioarteko eguna izan zen eta Maika telebistako lantaldea Gaiarre antzokia bisitatu zuen programazioa ezagutzeko. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatzen da, eta Gaiarre antzokian pasaden astean hasi ziren ospakizunekin. Hortziralean Jerma antzezlana plazaratu zuten, Maria Goirizelaiak egin duen Lorcaren egokitzapen garaikidea. Protagonista Max sarietarako hautagaia den Ane Pikaza, eta amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatuko dena. Igandean, todas las canciones de amor antzezlana izan zen, Eduard Fernandezen esku. Eduard filmografia luzea duen aktorea da,
bai antzerkian, bai telebistan, baina hause da bere lehendabiziko antzerki bakarrizketa. Amari egindako omenaldia. Ama guztiei egindako omenaldia. Azken egunetan dagoen emakume bat ezur mamitzen duena. Bidaia emozionala eta humorez josia. Egun potoloa astelenean izanen da, Elgaiarra improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala, improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den eszenatoki horren gainean. Hortaz, oso manaldi interesgarria izanen da. Eskaintza zabala egiten du Gaiarre antzokiak 1851 urtetik, eta antzokira bisita egiten duen publikoa ere oso anitza izan da beti. Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen besaulkien patioan atzean ipintzea, eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, humorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da, humorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako humore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baino bai, noski aldatu egiten da, aldatu ze dijoa eta oso anitza da. Sami Ayub aktore egipziarrak antzerkiaren nazioarteko eguneko mezuan erranduenez, antzerkia da, jatorrizko esentzian, gizakiaren ekintza hutsean oinarritzen dena. Hau da, bizitzan. Eta kiroletan Gasteizko araskitaldea erreginaren koparen txapelketan lehiatuko da. Kutxabank araskitaldeak ostegun honetan Casademont Zaragozaren aurka jokatuko du aurten. Erreginaren kopa Zaragozan izango da, martxoaren 30-tik apirilaren 2 arte. Creo que es un regalo jugar la Copa. Tenemos muchas ganas de ir a Zaragoza. No podemos prometer una victoria, pero sí vamos a luchar y espero que vamos a estar aquí celebrando. Gaztediko zenbait kide kastero espetxetara joaten dira presoekin errugbira entrenatzera ikusi. Latinoamerikan errugbiak kirolaren bidezko gizarte eraldaketa eta berreziketa ekimena aurrera eraman zuten Argentinako zenbait espetxeetan. Helburu nagusia da kartzeletan galtzen diren habilidadeak berreskuratzea kirolaren bitartez eta era berean errespetua eta beste baloreei garrantzia ematea. Gaztedi taldeak 2016 urtean martzan jarri zuen ekimena Arabako espetxean. Astero Zabaiara joaten dira eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren gaur egungo xedea da talde bat osatzea eta kalera ateratzea, ez soilik partidak jokatzeko, ere ikusteko telebistan denok batera edo gamarran zein lakuan. Gure helburu nagusia da denbora librea era positibo batean erabiltzea. Ez da igual justo errugbia egitea, baizik eta kirola egitea eta kirolaren bitartez ikastea errespetua eta beste balore batzu. Ekintza bat hartzea eta ekintza horri tresna erabilera eman eta tresna horrekin
bakoitzaren kapazidade edo habilidade horiek balantzea eta era positibo baten. Ze igual zu gartzelan egoten basar, ez dakizen bat urtetaz galtzen dituzu habilidade batzuk edo egiteko era batzuk eta gu bertara goaz energia berri batekin. Hasiera batean hasi ginen, edo gure planteamendua zen joatea ian behin, baina eskatu zuten lehenengo entrenamenduan etortzea astero, orduan hasi ginen astero egiten. Ere egiten genuen alde batetik mutilekin eta gero beste aste batzuetan neskekin. Eta ere eskatu zuten, boladak daude, baina orain momentu honetan gaude mistoa egiten. Eta entrenamenduak eramaten ditugu voluntarioak. Eta igual ez du egiten errugbiko entrenamendu espezifiko bat, igual justo etortzen direnak ez dakite zer, edo ez dira abiak eta egiten ditugu jolasak, eta jazta. Txiago Zabaian, ze bertako lurra da kantxa bat, eta ostia, zaila da. Eta berez hori egiten duguna, hasieran esan genuen, hasi gaitezke pila-pilasekin. Pila-pilasean sartuko dugu baloia, sartuko ditugu arau berriak, pila-pilasekin hasiko zaitezkete pasatzen, baina gero pasatzen bakarrik atzera. Eta soaz eskalonatzen eta ja badaukazu más o menos rugby partidito bat. Ez ditugu ateratzen, ez gara ateratzen oindikan. Ze beti egon gara hor ateratzekotan, baina eske justo ateratzekotan gondenean hasi izan pandemia. Eta ez da, ateratzeko behar ditugu kondizio asko, eta berez talde on bat eukitzea, talde bat konprometituta da ona, eta gero ja administrazioarekin hitz egin beharko genuke depende zer daukagun. Kontatu, hau daukagu, aurre egin dezakegu, baina, klar, eske oin hasi gara kasi berriro. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, 11 hitzen desgaraian abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Oroitu behar da ordua galdetuko balidatea